Argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Opa, entzuleok, bueltan gara egon harria saioarekin, eta antzemango zenuten bezala aldaketatxe batzuk eginda gatoz. Asteko, ba, platoa bera, ondixiago atokatu zaigu onako honetan, eta bestetik, ba, Matxin falta zaigula, eta ez da etorri izan ezin duelako, edo ez da Maia txiki geratu zaigulako, baizik eta, ba, bueno, ba, baserretarren gustoko txokoetara joana zaigulako, eta bueno, guk ez du gehiago esango, ikusiko dugu urrengo saioetan zertan dabilen. Eta behin honetara ezkero, ba, gureari ekingo diogu. Egon harria saioan, gonbidatuko ditugu lehen sektorearekin, lurrarekin eta ingurumenarekin lotura estua duten kideak, dugun natur ularkera landu asmoz, eta kritikoak izatea ere egokituko zaigu. Gaurkoan, ba, aragi sintetikoa izango dugu izketagai, zuzenean edo zeharka behintzat, ba, etorkizuna ez ezik orainaldiare badelako. Urte honetan bertan, 2024an, zabalduko da Donostin Biotech Food enpresaren eskutik lantegiko aragiaren Europako lehen fabrika handia. Non, eta esan bezala, Donostian 11.000 metro kuadroko lantegia izango da, eta aragi sintetikoa zer lehen, ba, enpresak berak azaldu duenez, aberei biopsia eginda giharretako zelulak hartzen dituzte eta altzairuzko tankeetan elikatzen dituzte hasi daitezen. Aragi sintetikoa ondoren elikagai prozesatzailei zabaltzen zaie. Eta gai azizketan jarduteko, ba, produktu honen atzetik datorkiena, abeltzaintza eredua, aragiaren eta animalien ongizate ularkera eta gehiago izango ditugu izketagai, Aitor Arambururekin, Amburekin, ongietorri, Ambu. Bai, egunon. Eta gaizki ulerturik izan ez dadin, aipatuko dugu zuetzarela aragi sintetiko ekoizlea. Agian bat ematek ala ulerteko zuen eta ez da gutxiago ere. Ardiak eta behiak, txalak, azten dituzue ekologikoan. Behieko gaztak eta goieko aragia, zehazki Olaberriko etxe berri goikoa etxaldean, ala? Bai, ala da. Eta ikusi dugu, a ber, esan? Behia bakarrik, ardirik ez da. Ardirik ja da ez. Bueno, ba, behira da ikusita, behia bakarrik, eta ez behia bakarrik, 10 bakarrik ere bai. 10 buru eta 5 langile omentzabiltzate. Bai, 10 behien bueltan ibiltzen geha, eta 4 langile egon izan dugu urte askotan, aurten da 5. daukagun lehenengo urtean. Eta bueno, ala ere lanez osatzen geha, eta beti gure erronka da denbora librean nola antolatu, eta pixkat gure lan baldintzako betzea, alba da. Horixe bera galdetu behar nizun, nola da posible 10 bururekin 4 lanpostu mantentzea? Bueno, guk esne behia dauzkagu, orduan esneak hoi albidetzen du, ez? Lur gutxirekin eta asko produzitzen du, gaztaia egiten du, geho beraien txekorrak gizentzen ditugu eta aragia saltzen du bai etxezetxe eta bai jatetxen batera. Eta gure erronka momentu honetan ez da biabilidade kontu bat, gure etorkizuneko erronka da lan antolaketa. Eta pixka bat gure lan baldintzak aldan neurrin hobetzea, elkarren babesoi bilatuz. Zue beraz, zerki bizi zaretela esan dezakezu? Ez dakit, ba, zeinekin konparatzen zean da zerekin konformatzen zean, ez? Bueno, animaliez ere galdetuko dizut eta ez dizut galdetuko eaz eurak zemuz bizi diren, zuri galdetzea trampa egitea litzatekelako agian, baina bai jakinei nuke ea zer nolako azkuntza egiten duzuen, edo 10 buru horiekin nola ze egunerokotasun egiten duzuen, batez ere ez delako oso ohikoa edo ezaguna ere? Bueno, ba, lehenengo ahi erantzunez igual, gure etxen entzun izan dudan bezala, ba, gure etxen obeda behia izatea, persona izatea, baino esaten zuen baten batek, garai batean. Baina, bueno, ba, guk jendeu abeltzaintza, ez? Ba, beren zaintza, azkenen animalik aldan obeto neugitzen dugu, lurrak ere bai, azkenen lur ere mu txiki bat manejatzen dugu, eta animaliko puru txiki bat, eta orduan gure eguneroko, ez dakit, obsesioa esan da, hoiek aldan hobetona edukitzea, beraiek aldan rendimentuiko bena emateko. Ez naiz hain litrotan neurtzen, baizik eta ez gaixotzea, txalik ez hiltzea, lurrei belar ona eta asko ematea, eta hori da pixka bat egiten deuna. Errendimendua aipatu duzu, eta esan duzu, ez da etzarela esne litrotazari, baina errendimendua neurtzeko modu desberdina daude,
Eta sarrenan ere aipatu dugu, ez? Biotek enpresari begiratuta, ba, arai sintetikoari ere begiratuko diogula, eta bertan aipatzen da elikadura sistema jasangarria eta ona ekoiztu nahi dutela pertsona, animalia eta lur planetarentzat, berarentzat. Bide horretatik abeltzaintzari egozten zaio kutsagarria izatea, eta batez ere behiari begiratutakoan, ba, metano isuriak edo, bueno, begiratu bestik ez dago hainbat etxalderen gertuko errekak eta nola izaten diren. Zuk nola ikusten duzu kutsagarritasunaren eta edo jasangarritasunaren politika hori zuenetik nola ikusten duzu? Bueno, gaur egun mezuei hasteko kaso gehiegi ezin zaie egin, ba, dena dalako jasangarria eta biotekek erabiltzen duen mezu hori, ba, erabiltzen dute abeltzain industrialek eta erabiltzen du gaur egun jende guztiak nahi, egiten duena egiten duela ere, ez? Kasi sinisterazin nahi digute, ba, modu altruista baten gainentzeko nonagati bakarrik gai diela hor. Nik ikusten detena da, ba, urte gutxitan adibidez etorkizunei buruz daukeun ikuspegi zeharo aldatu zaigula, eta hor erronka batzu planteatu dizkigu etorkizunak, eta horren aurren ba, alternatiba ezberdinek gai die azaltzen, ez? Eta horren ingurun, behar bat badau eztabaida sozial bat emateko, ba, nolakoa da gure nekazaritza, nola sortzen ditu elikagai horiek, eta horri lotuta nola konsumitzen den baita ere. Eta nik ikusten dut gutxi gora bera hor, hiru alternatiba daudela, ez? Bat gaur egungo garapen ereduenekin jarraitzea, eta adibidez, orain dela aste pare bat jun behar izan den Nafarroa, eta kotxen orduk eta ordu pasatzen ditun, terreno gorri-gorrikin, denak glifosatuarekin erreta, ba, gaur egun geroz da zereal gehiago egiten dalako, ez lurrari buelta eman da, baizik eta siembra direkta deitzen zaion metodokin, eta hortarako lehenengo denak glifosatua botatzen dute, erretzen dute terreno guztia, badakite zenbat egunera jungo da horren efektua, orduan zuzenean, hazi esartzen dute lurrean, ba, gasoil gutxiago gastatuz, lurrei buelta eman gabe, baino, pozoiarekin erabateko menpetakotasun batekin. Ez, ba, bueno, bada gaur egungo eredukin jarraitzen. Beste bat da, enpresa hauek proposatzen dutena, eta geroz da indar gehiago hartzen da idana, eta da, nekazaritzai gabeko elikagai sorkuntza bat, ez? Eta hoi da, ba, janari artifiziala, azkenen laborategiko janariek, kasu batzutan bakteriakin sortuta, beste batzutan amazelulatatik abiatuta, baino inok ez dakigu zeintzu dien horren ondoriok, ez nola egingo dan, ez ze albo kalteukiko ditun, ez zeinentzako izango dan, bueno, mila galdera daude. Eta hirugarrena da nik hasieran esan deten hoi, ez? Pentsatzen dut, hausnartu behar deula, bai ekoizpen eredun ingurun, eta bai kontsumo eredun ingurun. Eta leku bakoitzeko kulturai, eta leku bakoitzeko beharrai lotuta ekoiztu behar dela, eta nola ekoiztu hortan, ba, asko daukagul aldatzeko. Hemen askotan bertakotasuna hitz egiten da, baina bertakotasuna ez da nahikoa. Txekor gizenketan kasun adibidez, txekor bat hemen egon daik egizendegi baten, baina txekor roiai baldin bada jaten, Argentinako artoa eta Brasilgo soja transgenikoa, ba, aragi horren bertakotasuna edo gero kilometro zero bezala saltzen da, baina horrek ez dauka kilometro zerotik ezerrez. Eta sozialki ere ez, eta gaina zebadero gizenketa sistema bat baldin bada, ehundaka animali ikulio ezberdinetatik batuta, ba, hoietan antibiotikoen erabilera sistematikoa da, bestela kontagioa daudelako, bai katarroekin, edo berakoekin, edo mila gaixotasunekin. Orduan, hoi dena jasangarria iteko, benetan, itzein behar deu, produzio sistema bakuitzek dauzken onura eta kaltei buruz. Eta hor, kontuoko geha, segurona, ba, gaur egun jaten denan oilasko industriala edo txerri industriala jateak ez daukala zentzurik, edo ez zin daitekela horrekin planeta guztia modu jasangarri batean elikatu, eta bar da barrez. Bide horretatik ordea, eta aipatu duzulako zuk zer horrek ere irikidazu bide hori, nun bertako deitzen diogun hori agian ez dela hain bertakoa, ez dela hain jasangarria, bide horretan ze faltako litzake erabaki politikoak, kultura aldaketa bat, eredua ere nola zuk aukeratu dezakezu ekologikoan egitea, baina agian horrek inbertsio handi batzuk eskatzen ditu edo diru sarrerak itzultzea, ez dakit denen eskura egon daiteken zerbait ere izan daiteken, agian bai, ez dakit galdera egiten dizut. Bai, bueno, gaur egun en merkatu batea baldin bazoaz, janari ekologiko bate ostean normalean galestigoa da. Baina eske janari industrialaren atzean dauden albo ondorio negatibo guztiak denon artean ari gara ordaintzen beste modu baten, ez? Orduan, noski izan bar du ekologikoa gaur egun araudik esaten duen bezala, baina hori baino ahuntzago joan bar da, ez? Sistema jasangarri bat nahi baldin badeu. Eta askotan zentratzen da, animalio hori edo barazki hori nun dagoen, ez? Eta errealitatea da, janari bukatu baten transportea
batez ere itsasontziz egiten bada eta ez hegazkinez, energetikoekin nahiko efizientea da, edo CO2 isurketak transporte hortan ez dira horren bestekoak. Askotan gehiago daude lotuta janari hori ekoizteko garaian eduki duen produzio sistemarekin. Eta hor jarri behar da azentoa. Behi baten ben egon daiteke, baina behi horren elikadura baldin badator munduko kontinente bastar guztietatik, ba, inguru giro mailan sortzen ari den impactoa negatiboa da. Leku hoietanko biztanlei nola eragiten dien ikusi ezkero, ikusiko genuke sozialki daukan impactuaren negatiboa dela. Eta gero hori bertako bezala tratatzea, ba, nere ustez da, mensaje simple batekin ezten zerbait saltzea, ez azkenean propaganda. Itzulita pixka bat, haragi sintetikoaren gaira edo lotura eginez eta bueno, baldin badator nekazaritzarik edo abeltzaintzarik gabeko elikadura sistema bat, hauek aldarrikatzen dutena bada, ez? Animaliak erabili gabe esaten dute, baina bueno, izatez hil gabe izango litzake, haragia ekoiztea, ama zelula batetik abiatuta, eta haragi horren kalitatea Berlin ona izan daitekela aldarrikatzen da. Hala ere, niri bai eragiten didala puntu perbertxo bat badaukala edo ez dakit, mesfidantza sortzen dit, pentsatzea zelula batetik atera balin badaiteke haragi produkzio, nahi beste haragi produkzio, orduan txal bakarrarekin nahikoa zenduke. Ez duk gehiago behar, izatez ez zenuke txal hori beharko ere agian. Beraz, nola bermatu daitekeen edo baote daukan bermatzerik haragi horren kalitatea edo animali horien bizi kalitatea ona izango dela, azkenean urte osoan zehar ere urtaro desberdinetan hasitako eta elikadura maila desberdinak izan dituen abere baten haragia jan edo ekoitzitakoak aldea izan beharko du, ala? Bueno, bai, askotan jolasten dute olako eriotzarekin, ez, edo abeltzantza behakin daukan ziklo horrekin, azkenean lehenago ere esaten zen, jaiotzen denak hiltzea zor. Eta gure animaliak azkenean fijatu behar gehana da, bizidien bitarten nola bizidien. Eta nik uste torre daukala garrantzi, ez. Orduan hor sartzen dute etikoki abeltzantzak arazo bat edukiko lukenaren hori saldu nahi dute, beraiek dauzkaten arazo etiko guztia gainetik pasata, ez. Eta nik usten dut laborategiko janari horrek oraindik galdera asko dauzkala erantzuteko, bai zeinek ekoiztu behar du, nun ekoiztu behar dan, ze energiarekin, mundu guztiaren zet izango te dan, ze kosturekin, ze preziorekin. Eta pixkatazten dona da, badaudela problema horrentzako soluzio askoz simpleagoak eta guztionzat hobeak izan daizkenak. Kalitatei buruz itzekien deunen eurra ipau dezulako, beti kontu neuki behar da zer dan kalidadea. Osa, kalidadea ikusi daiteke, elikagai batek daukan gustuarekin, izan daiteke elikagai horrek gu elikatzeko daukan gaitasunarekin, baina izan daiteke baita ere elikagai horrek inguru giroan sortzen dituen eraginekin, edo etikoki edo sozialki dauzkan eraginekin, kalitatea modu askotara ulertu daiteke. Eta horiek nahi duten azken finean da elikadura kontrolatu. Horren fondoan nik ikusten detena da, gaur egun sistema kontrolatzen duten berdinek nahi dute alternatiba ere kontrolatu. Eta errekurtso natural guztin kontrola, errekurtso produktiboen kontrola, bai janariarena, baina bai urarena, bai energia edo mineralak edo rekurso genetikoak, azkenan hori beti gizarte bat kontrolatzeko funtsezko elementu die, ez? Lehenago ala zien, gaur egun ala die, etorkizunen ala izango die. Eta horren atzean hor dago, hori da gakoa. Etika aipatu duzu, eta zuk likagai ekoizle batiz etika edo, etika horren barruan ze puntu eskatuko zen izkioke? Bueno, ni naiz inor beste batei eskatzeko. Bueno, agian aldatu egingo dizu galdera orduan. Zuk ze etikari jarraiki ekoizten duzu elikagai sorta bat? Bueno, gurea da hasteko zure buruagarekin kritiko izatea eta saiatzea beti hobetzen jutea. Jakinda behin ez zaudela puntu egokienean. Baino lehenengoa da adibidez animaliak ongi egotea, beraien behar fisiologikoak beteta edukitzea, askatasuna edukitzea, beraien elikadura erosten dugunean guk adibidez pentsua erosten dugunean hor kontraesan handi bat ikusten dut, ez? Askotan eskatzen zaio hemengo gizarteari bertako produktua kontsumitzeko, baino gero abeltzantzan erabiltzen dan pentsu hori dator munduko beste puntatik. Orduan guk erosten dugun hori ere izan dadila ezagutzen dugun baserritarrena, prezio duin batean, gertukoa, eta pixka bat gastatzen dugun energia, nun sortu da, guk sortu aldezakegu, nola egin dezakegu, bueno, ba, galdera kontinuoiei erantzunez,
aldan etiko hona izan, eta prezioa jartzeko garaian ere bai, prezio bajartzen ari zarenean, prezio elitista bajartzen ari zara aberatsentzat bakarrik, nola, hor mila galdera sortzen zaizkigu gure egunerokotasunen, eta saiatzen gana da, aldan hobetona erantzuten, baina horban diket denoke bide bat badauke guteko. Horre ez da erresia izango ez, prezio duin bat eroslerentzat, baina aldi berean zuen lana duin orlaindua izan dadin, eta hor, bueno, merkatuak ere baituela alako zergitu batzuk. Bada beste kontu bat, eta haragi ekoizle hauei begira jarrizkero, bai N Bizkaiak ateratzen duen etxalde aldizkarian, jakitera eman dute Biotech Food enpresa honek berak akziodun nagusia duela Brasilgo JBS enpresa, eta honek, bueno, haragi industrian pixu nabarmena izan da, Amazoniako deforestazioan ere, ba eskuartze handia dituela. Hauen ereduak oso urti daude zuen eredutik, baina haragi ekoizle bezala zaku berean sartuko balima zaituztete, zuri eragiten dizu kezkarik, ba, ze eredu galdentzen ari den, abeltzaintza inguruan? Noski baietz, abeltzantzak orokorren hartuta, eta batez ere abeltzantza industrialak, aldaketa oso potentek eman behar ditu, eta guztionen atzen beti agertzen dana da, tanetzate hozin teknologikin fundamentala dana da, nor kontrolatzen du hori, ez? Eta hori da beti garrantzitsue dana, zetik azkenen mafia moduko batzu sortzen die. Baina hemengo haragi industriara etortzen baldin bagera ere, eskala txikiagoan, baina mafia batzu daude. Eta gaur egun haragi sintetikoari buruz modu globalean itzeken denen, bazaltzen die Bill Gates edo enpresa, baina azkenen die gaur egungo elikagai sistema kontrolatzen duten enpresa berdinak die, haidienak alternatiba ulantzen ez. Guk sinisten deuna da, eredu deszentralizatu baten, agroekologia bidez, baserretar txikiekin inguruko beharrak asetzea ez. Eta normalean sistemak ez du eredu deszentralizatu hori nahi, kontrolatzeko nahi duena da eredu zentralizatu bat. Eta hori gertatzen da teknologia askokin. Teknologiak ez dira izatez behin ere onak edo txarrak, baina nor kontrolatzen dituen eta zertarako erabiltzen diren jakiteak, ba, askotan beste ikuspegi bat ematen dizu gauza horiei buruz. Bai, eta pista asko eman ditzazke. Eta beste kontu bada baita ere, eta agian mafia horrekin zerikusia izan denzake kontsumo kantitateak, ez? Aipatu duzu, lehen beharrak edo asertzeko erabiltzea, baina, bueno, haragi kontsumoa izugarri hasi da. Hori ekoizleen partetik, bueno, ez da, izuentzako alde batetik ona izan daiteke, ez? Negozioa mantentzeko errexiagoa izango da. Bueno, ez dakit, igual honekin ez ditu lagunak berri asko ingo, baina... Zarra mantentzerekin nahikoa, oi, eh? Nik usten dut, haragin kontsumoarekin, bueno, eta orokorren kontsumo guztikin, ez? Ba, hor iraultza berdea deitu zitzaion horren aurreko kontsumoan olakoa zen begiratzeak, pista asko eman ditzaizkiguke, gure etorkizuneko elikadura nola izan barko luken, jasangarri izatean nahi badeu ikasteko, ez? Eta ikusiko dugu haragi kontsumoa asteko adibidez asko ze txikiagoa zela. Ikusiko dugu baita ere monogastrikoen papela gehien bazela hondakinak aprobetxatzea, eta ez zerealarekin zuzenean alimentatzea, ba, konbertsio energetiko oso txarra delako. Ikusiko genuke janaririk etzela alperri galtzen, eta den aprobetxatzen zala. Eta beste hainbat gauza, ez? Eta hor, ba bai, haragi konsumo azkeneko urteetan batez ere gizarte oksidentaletan asko hasi da, eta hori modu jasangarri baten ikia, ba, ezinezkoa da. Eta hori da realitate bat, beste realitate batzu bezala igual esateen komodoa da, baina hola da, ez? Oain usten dut gutxi gora bera daula pertsonako 50 kilo haragi jaten diela urten, eta horren ia lehenengoak gehien 125 taula da oilasko industriala, gero 120 taula da txerriki industriala, eta gero datorra adibidez txekorra eta zea, eta hori murriztu behar da, eta batez ere behitu behar da nola produzitutakoa da, hori garbi dugu. Bada beste kontua, eta gian ni ere elkarrezketan pixka bat hortan erori naizela ohartu naiz, eta haragian zentratzea edo janarian bertan zentratzea, baina ekoizpen horrek baduka lotura bat aziden eremuarekin, ingurunearekin, eta gero eta ohikoagoa da deskonexio hori ulertzea, edo pixka bat bakoitza berean zentratuta ere izatea, ez? Ba, baso politikak ulertzea, basokorako langintza bezala, nekazaritza bezala, abentzaritza badago horien artean harremanik, loturarik, zue badakit pixka bat baso gintzan ere aipatu dira zulen sartuta zabiltzatela, baina erresia dago horien arteko loturak bilatzen? Bai, askoz zailagoa da loturarik gabe nola produzitu asmatzen. Gubezelako baserri txikik azkenen
lur eremun ezaugarren arabera eta inguruko beharran ezaugarren arabera denetik egiten du pixka bat. Eta sistema horiek sortzeko, barazki batzuk ekoizten dituzun, aragi pixka, esnea, hor normalean abeltzantzak beti dauka gaina papel fundamental bat. Barazki egintza egiten duen jendearen zatere bai, nitrogenoa edo lurra berasteko bide bezala. Eta sistema ezberdin horiek, ekoizpen ezberdin horiek elkarren likatzen dute. Eta eskala txikian horrela funtzionatu behar da. Beste gauza bada hori industrializatu nahi denean, orduan jotzen dela sektorializazio batera ez. Eta, bueno, elikagaiekin eta ari garela, agian egongo da, eh? Baina orain arte agroekologia bidetik eta ez da egitoso bide atxegina pasaden egin den instituziotatik, iazko urtera begira jarriko gara eta Future Kongresua izan genuen, Bilbon, bueno, Barakaldoko BEK eremuan, eta horrek usi zen, ez? Kongresu horretan enpresaburuak zebiltzan, eta baserretarrak kanpoan protestan. Instituziotatik eta badago teknologizaziorako bide hori, ez dakit, euskal industria zenbatgarren puntu zero handi joan, baina hor badago horren aldeko apusturik sumatzen duzu, edo hori bide bat da eta zuen aldeko edo ekoizpen txikiagoen aldeko politikak ere badabiltza? Ez. Bueno, nik usten dut beti izan dela hori, ez? Bai ikusten dena da aldaketa bat instituzioen diskurtsoan. Zabaltzen duten mezuetan, ba, bueno, baina bioteken web horri aldean ikusi dezun bezala, ez? Beti dena da jasangarria, dena da deskarbonizazioa, denok erabiltzen dugu, denok gara txikiak eta kalidadea egiten dugu, eta, bueno, azkenen ustu egiten dira itzoiek bere kontenidoz. Ez dut uste benetan apustu bat indanik agroekologian ingurun. Pentsatzen dut hemen gaina, batez ere igual Euskal Autonomia Erkidegon edo oso industrializatutako gunetan behintzat horregon dala mentalidade industrial bat, eskalako ekonomian sinisten dona eta pixka bat nekazaritza bat tornilokiteko logika berdinekin urte askotan ulertu dona, eta horro handik benetako aldaketa bat itxeko dau. Eta nekazaritzak benetan Europan eta mundu mailan diru asko moitzen do, jendek ez du uste hoiola danik, baino gauza oso estrategikoa da eta diru pilo bat bideratzen da, baino diru hori bideratzen da oraindik ere, ba haundientzat eta eskalan lan egiten duen jendearentzat eta normalean baserritar txikiak lur gutxiki nahi genak eta buru gutxiki nahi genak hortik kanpo daude. Aipatuzu Euskal Herriko ikuspegi industriala edo, baina industriak urte askoz gutxiago ditu nekazal kultura, baino hala ere uste duzu gaur-gaurkoz pixo handia daukala nekazaritza tornilloak egiten ari baldira bezala egitearekin? Bueno, instituzioen agaldetu diazulako, instituzioak garai horretan hasi zirelako nekazaritzan eskus hartzen. Ezken normalean iraultza berdea edo bigarren, hemengo gerra ondorena edo bigarren gerra mundialan, hor sortu ziren, lehenengo gerra mundialan sortu ziren abono kimikoak, organokloratuak egin zirelako, pestizidak, herbizidak, etor pixka bat aldatu zen elikadura sortzeko modua, ez? Orduan hemen leku menditsu baten egonda esan daiteke gure gurasoen arte, gure aitonan arte iritsi zala modu tradizionala esan dezagun. Eta oraindik ere askotan kaleko jendeak buruan daukan baserri eredua da, orain dela 50 urte zegoen baserri hori. Baina ona ere iritsi die aldaketa horiek eta esango nuke baietz hemen ere urte askotan bultzatu nahi izan da eskala zaztea. Eta orain dela gutxi ETB data edo datu batzun aurkezpena egon zan, eta egon nintzen entzuten irratian. Eta oraindik ere anizketan ari zen jendeak pentsatzen zuen soluzioa zela tamaina handitzea, eskalan irabaztea eta guzti hori, ez? Eta pentsatzen dut etorkizunean dauzkeun erronkai aurkako bidea dela hori, behar deuna da baserretar asko o baserretar gehiau eta bakoitze ganaduta lur gutxikokin. Beraz, elikadura globalizatuaren aurrean eskala txikitzeari ze onura ikusten dizkiozu? Komertzio sare txikiago batean mugitzeari. Denak, ez? Azkenean pentsatzen dut, zure inguruko beharrak erantzuteko moduiko bena da aldan gertuna egotea. Tordun, komunidade txikietan, benetan beharrak identifikatzea, eta komunidade txiki horretako, adibidez, elikadurai lotutako kultura zein dan jakitea, eta horri erantzute asko zerrexagoa da. Gaina normalean, komunidade horren elikadura kultura egongo da bertako lurrari eta bertako klimari lotuta. Eta gu ere hemen ikusten nahi geha, elikagaietan homogenizazio bat gertatzen nahi dela, eta juten geha hemengo jatetxe eta jatea, eta geroz da gehiago ikusten dugu, nachoak, hamburguesak, pizza, makarroiak, eta gure kulturako jana izan dena, tradizionalki, ba, arraia, edo aza, edo porrua, edo babarruna, ba,
pisua galtzen ari, ez? Baina horrek zerbaitiatik dauka gure kulturarekin lotura bat, eta nik usten dut txiki horrek, modu deszentralizatu horren, hortan, asko zobeto erantzuten diela erronka global hoiei. Elikaduraren arloan ere pixka bat kulturalki aldatzen gozela dirudi, eta gainera, bueno, biotekeko web horrian ibili naiz, ordu batzuk pasa ditut, eta hor jartzen du, eurek ere, kulturalki aldatu egin nahi dutela elikadura modu hori. Bueno, bada sektorearekin, edo lehen sektorearekin agian harremana usteko modu bat, ez? Eta lehen aipatu dituzun elikagaietan ere askotan, ba, prozesa duta, edo ja, jasotzen baditugu, eginda dauden elikagaiak, produktuak, lehen gai horrekin harremana usten delako itxura bat edo ematen du. Ez da egitala den, ez da egitorren kezkari badaukazun? Bai, bueno, eske gertatu dien gauzak die, ja, ez? Adibidez, haragiaren kasuan, 130 inguru da prozesatua gaur egun. Elikagai prozesatuk normalen beti galestiago die, eta lehenago prezioi buruz hola zerbait aipau deu, baino janari soila berez askoz merkeagoa da. Eta gure lagun baratzeti bizi dienak esaten digute geroz da gehiago kostatzen zaiela neguan neguko barazkiak saltzea, bahaza saltzea, koniflora, brokolia, porrua. Ba, jendeak ez ditu barazki horiek soilean jaten, astean hiru aldiz gu jaten genituen bezala, eta horren alternatibak askotan galestiagoa dira, nahiz eta janari okerragoak izan. Kalidade global hori kontu hartuta. Eta orduan, noski uste dela gertatzen nahi dela, uniformizazioi eta eraldatutako elikagaien salmenta geroz daundigoa da, eta gaina, fijatzen baldin bazea estadistikatan da, maila sozial o diru sarrera apalena dauzken jendek askotan asko jaten ditu eraldatutako janoiek, eta bueno, horre bueltatu bargea berriz janari primariora, janari freskora, barazki freskoa, nik uste hor daukagula etorkizuna. Ekoizleen partetik ere ari zaretara gaina lan hori egiten, ez? Ez gero eta etxalde txikiagoen aldeko aldarri gehiago entzuten da, eta bueno, badude etxalde batzuk ere neurriz txikitu direla, sai honetan bertan pasa dira batzuk. Bueno, badaude kooperatibak edo komunitate aldetik ere badago alegin bat, uste duzu txikira voltatzeko saiakera hori erreala dela? Bai, baina ikusten dut gaztek falta diela. Gazteile inkorporazio nekazaritzak ba badauzka beakin lan baldintza batzuk ba gaur egungo balorekin oso bat egitez dutenak igual, eta orduan hor gazte falta bat ikusten dugu, naizta igual beste gauza alternatibo batzuk bilatu daitezken, eh? Eta gero sortzen ari diren kooperatiba berri hoietan da ba hor ikusten dut horrek bide handi badaukela daiteko, baina iruditzen zait zenbait gai inkomodo badaudela. Eta askotan konfrontazio puntu bat behar da eztabaida soziala sortzeko gai horren inguruan, kontzientzia hartzeko, hitz egiteko, iritzi ezberdinak entzuteko, eta jakiteko zein izango den bideoi. Eta askotan egiten da saiesten die eztabaida horiek, eta orduan geratzen die marko orokor denontzako komodogoa dan baten, ez? Badibidez, bueno, ba bertakoa, ba marko hortan hemen denoko ondo molda gaitezke eta denontzat komodoa izan daiteke. Baino bertakoa dalako ona da hori. Osa, niretzat beti da hobea bertakoa, baina ez bertakoa izateagatik, baizik eta ondo egiten dalako. Zatik hori, arriskutsua ere izan daiteke. Naziak ere horrela zizien, asko esageratuz, baina, bueno, hor pentsamentu hori garatu behar da pixkat. Agrofasismoa eta sortuko zaizkigu orduan erain, ez? Bueno, ba luze eman dezake, baina ongiru ditzen bat zaizu bambu, hemen txe utziko dugu. Bai. Eman ditugu, ari morlo bat eman ditugu, eta ea entzulen artean ere geratu diren, eta ez da bai da horiek, hasten diren txikitik, ba, ondira xeago ere pasatzen. Bueno, ba, hemen txutziko dugu beraz, ba, eskarrik asko entzule eta hurrengo saioan ere hemen txelkartuko gara.